Honek mekanizatu da, ez? Bai. Klasikoak, erizaintza eta... Bai, eta kontrakoa, gero automozioa, soldadura, lako ziklotan, gehiengoak... Da benetan kuriosoa, gaur egun automatizazioan nolako gauzetan eta zelako aukerak dozen, ez? Bai. Gai industrialak ez daukate kuriosoa da, baina gero lan postuak eta askotan nahiko hobeto lan postu hobiak. Hala, zelako daukagun... Neri hori etxean pasa zait, 6 urteko alaba. Bueno, hain ja 8 dazka, hain dala 2 urte. Etorri izan etxea eta hola afaltzen egin ala lauok. Eta zenbakik zeinek asmatu zituen zenbakik. Eta, ez llama matematika batuk eta ez dakit zer, ez dakit zeinek asmatuko zuen, baldera. Baita nik uste gizonezko bat izango zala, Eta nik, bai, gizonezko bat, zeba. Eske mutinak matematikan hobia dira. Eta geratzen nintzen, hola, osea, de hielo. Nola? Dakate txikitatik, sartuta... Nahi gabe kolako zer dagoena... Increíble. Geratzen nintzen... Baina hori da, dakate sartuta, txikitatik. Aparte, matematik eta punta, gutxi egun bat makina ez dakit zero, eta kotxia Nikola egin biltzen ez zuten, eta eskatu zuten, ikerketa gozela, eta 11 inventore egon direnak, asmatu duena berritza matematika, gurbila, edo ez dakit zer. Atzera jutezea, betiak gizonezkuak, ez? Guk, hemen, gizonezkuak. Hau, asmatu du, bombilla ez dakit zen, geletzen zidadia, eskutan, benetan, dagoena da, edo benetan emakina da. Eta historia ez dana pasa, ikerketakin, gauz batzuk biztoko dira eta gehienak ez. Atzetikan, normales, emakumea eta... Que bien, ez? Bueno, nik uste lehen urratza bintzat ohartzia da.
Este galderikingo, lasai, Bai, gustu zegoan. Kaixo, egunon. Ondo entzuten da? Bai? Bueno, egunon, eta eskerrik asko, hemen gurekin egoteagatik. Bai zuei, hemen presentzialki zaudetenei, eta baita streaming bidez, internet bidez, gurekin daudenei ere. Euskadiko lanbide heziketan, ahalik eta formaziorik onena emateko lan egiten ari gara. Badakizue, kompetentzia teknikoak lantzen ari garela, baita zeharkako kompetentziak ere bai, eta guain, balioak 4.0 lan lerro honen bidez, balioak ere landu nahi ditugu ziklo formatiboetan. Orduan, testu inguru honetan, gaurkoan Ibon Antero ekarri dugu honera, bera Mondragon Korporazioko eraldaketa sozialerako ekintzen koordinatzailea da, eta enpresek gizarteari egiten dioten ekarpenaren inguruan hitz egingo digu. Orduan, Ibon, mila esker eta nahi duzunean. Hitzaldia emango digu Ibonek, eta ondoren galderak egiteko aukera izango dugu. Ados? Hala, disfrutatu. Oso, egunon danei. Eta, mila esker, gonbidapenagatik, egia esan plazer bada. Hemen gaur zuekin egotea eta etorkizunaren inguruan enpresak eta gizartearen arteko loturak eta galderak ekartzea, ez? Nire gaurko helburua hori da, pixkate horren inguruan zuekin galderak ekartzea ona eta etorkizunaren inguruan enpresak zer rol daukagun, zer gizartea dauzkan erronken inguruan ze soluzio landu behar ditugun, eta pixkat horien inguruan lantzea da gaurko nire helburua, ez? Informazio dexente egongo da hemen, joango nez pixkat azkar pasatzen, baina, edozein momentuta, galderak edo, joan apuntatzen, eta gero bukaeran irikiko dugola saiotxo bat, tartetxo bat galderak eta zehatzeko, ez da. Hasieran, pixka nondik natorren eta 3 datu, pixka jakiteko, Mondragon taldea zer dan, ez? Talde kooperatibo bat da, 4 negozio arloz zabal dauzkanak, ez? Finantzen alorra, Laboral Kutxa eta Lagunaro, seguruak eta hauek kooperatiba hauek daude. Industrian daude kooperatiben gehiengoa, 70% edo industria alorrean egongo dira kooperatibak. Gero, distribuzio alorrean eroski taldea eta pixkate nekazal ekoizpeneko kooperatiba batzuk ere badaude, eta gero ezagutza alorrean unibertsitatea eta hezkuntza zentro ezberdinak, ezta. Pixkate datu orokorrak nondik natorren jakiteko, eta pixkate kooperatiba izan da ere, enpresa alorrean eduki daitekeen dimensioa ere kontuan hartzeko, ezta. Baina gaur nire helburua ez da hainbeste hitz egitea zer egiten dugun, ze produktu zerbitzu saltzen ditugun, zer horretan zentratzea, baizik gehiago nola egiten dugun hori eta batez ere zergatik egiten ditugun gauzak, ez? Azkenean enpresek asko kontatzen dugu ze produktu onak eta zerbitzu onak eskaintzen ditugun, baina gutxiegi kontatzen dugu guzti hau zergatik egiten dugun, ez? Zein dan azkenengo gure helburu zabalago hori, ez? Eta hori da, pixkat, gaurko nire bintzat galdera edo ekarri nahiko nizuekena, ez? Aurrerantzean, zuek izango zeate, hiritar, herritar eta etorkizuneko langile, eta enpresa batean lan egiterakoan, lanpostu duin eta on bat edukitzea zaratago, galdera bat ona dana norberaren buruari egitea da, eta nik hemen, enpresa honetan lan eginda, gizarteari ze ekarpen egiten diot, ez? Bizkat hori da
fondoko pixkat galdera, ekarri nahiko nukena zuentzat. Gure kasuan, kooperatiba izaerari lotua dagon zergati bat daukagu, eta hori nolabait trasladatzen dugu, plasmatzen dugu printzipio batean. Printzipioak dira nolabait gure ekintzei zentzua eta norabidea ematen dietenak, ez? Eta gure kasuan gizarte eraldaketa edo eraldaketa soziala da gure printzipioetako bat. Eta nolabait horrek erantzuten dio gure zergati eta zertarakoei. Guk zergatik egiten ditugu kooperatibak dirua egiteko? Ez, guk kooperatibak erabiltzen ditugu eta instrumento bada gizartearen aberastasuna sortu eta banatzeko. Eta gizarte hobeago bat sortzeko, ez? Azkenean hori da guk deitzen diogun eraldaketa sozial multidimensionala. Pertsona, gizarte eta planeta hobeago bat edukitzeko, ez? Hori da pixkat atzera begira, hori gaur egun igual ari da nolabait, ez? Enpresen bilakaera eta errola gizartean pixkat aldatzen, ez? Baina atzera begiratzen badugu, eta ez hain atzera, 70. hamarkadan ulertzen zen enpresaren zeregin sozial handiena zala bere akziodunentzat diru ahalik eta gehien lortzea, ez? Horrek arazo dauka. Arazo bat da oso epe motzeko ikuspegiekin lan egiten dela, goazen ahalik eta etekin handiena edukitzera, baino gaur eta etorkizuneko ikuspegi hori gabe, eta beste arazoa da ez dirala kontuan edukitzen enpresak eduki ditzakeen inpaktu negatiboak, ez? Bere ekoizpen prozesuetan sortzen dituen hondakinak, edo karbono emisioak, edo langileenganako presio edo dana dalakoak. Orduan, horiei deitzen zaie externalidadeak edo enpresak dauzkan beste eragin batzuk, ez? Eta ikuspegi honek, dauka hori, oso epe motzeko ikuspegia, eta gainera, ez ditu beste gauza asko kontuan hartzen, ez? Baina, egia da, badijoala pixkat aldatzen, ez? Guzti hau zorionez, enpresei gaur egun eskatze zaie hori baino askoz gehiago. Eta zentzu horretan, ari dira hainbat eraldaketa enpresen munduan gertatzen, ez? Eta berrikuntza ekintzailetasunean edo finantzen alorrean, edo enpresei eskatze zaien zer egiten dutenaren inguruan, reportina edo komunikatzen dutenean zer egiten duten, ez zaie bakarrik eskatzen zenbat irabazten duten edo galtzen duten. Eskatzen zaiena ere da horra iristeko ze eragin eduki duten ingurugiroan, sozialki bai barrura begira, langilei begira eta kanpora begira, gizarteari begira eduki duten eragina, eskatzen zaie bai giza eskubideen alorrean zer egiten duten edo zer ez duten egiten. Orduan badago zorionez, eboluzio bat, non enpresengan ja ez da espero bakarrik dirua egitea, baizik espero da aktore aktibo bat izatea gizarteak dituen erronken aurrean, ez? Hori da pixkat. Eta guzti hori nolabait barnebiltzen da edo Nazio Batuek 2015ean plazaratu zuten Agenda 2030 edo horrekin, ez? Segurazki entzun dezue garapen iraunkorrerako helburuen agenda, eta horrek nolabait barnebiltzen du guzti hau, ez? Hau da, erronka asko ditugu, danak daude lotuak, konplexuak dira, eta horretan ez da bakarrik gobernuen ardura, ez da bakarrik gizartearen ardura, baita ere da enpresen ardura, helburu hauekiko aktibo izatea. Eta, badijoaz, pixkat olako ekimen ezberdinak sortzen hauetako batzuk igual ezagutuko dituzue, eta baita ere finantzen alorrea eta enpresa tradizionalagoen alorrean aipatzearren, BlackRock da munduko inbertsio
fondo handienetakoa, Estatu Batuetakoa. Eta, bueno, inbertsio fondoak ere ari dira gero eta gehiago galdetzen, inbertitzen danean enpresa batean, ez bakarrik ze etekin finantziero egongo dan, baizik ze impacto ambiental egongo dan, inguru giroarekiko ze impacto egongo dan, sozialki ze impacto egongo dan, kapitalak edo inbertsioak ere galdera hauek jartzen ditu mahai gainean enpresa batean edo bestean inbertitzerakoan. Orduan, apurka bada ere, badijoa guzti hau aldatzen, ez? Orain dela, lehen ikusi dugun, 5-6 hamarkadako ikuspegi hori aldatzen dijoa, ez? Eta, pixkat, hemen ekarri edolako tendentzia orokor batzuk, ez? Pixkat kokatzen joateko gaurko galderaren inguruan, ez? Enpresa eta gizartearekiko rola, ez? Orduan, tendentzia global batzuk daude hemen, nik uste dut igual aipatzearen bat, ez? Lehen esan duguna, ez? Propositoa edo enpresen zergati hori gero eta indar gehiago hartzen ari da, proposito korporatibo deitzen zaiona edo, ez? Nolabait markatzen duna enpresaren norabide zergati galdera zabal hori, baina gero ere, gero eta transparentzia gehiago eskatzen da, ez? Egiten nahi geanaren inguruan, nola egiten nahi geran, ze prozesu garden dauzkagun edo ez, eta holako hainbat galdera, ez? Gure kasuan, Mondragoneko esperientzi kooperatiboak sortu zen 50. hamarkadan, aurretik formazio prozesu luze batzuen ondoren, eta kasu honetan Alfonso Goroñogaite izan zen sortzaileetako bat, ezta? Bost sortzaile, bost personak, Arizmendiarretak gidatuak, Arizmendiarreta izan zen, pixkat guzti honen atzean sustatu zuen Arrasateko parrokoa, eta nolabait gazteengan galderak jartzen zituen, aurrera begira, enpresak nolakoak izan behar du, zeinen eskuetan egon behar duen, zertarako izan behar duen, eta Alfonsok nolabait formulatzen zuen zergati hori bi zatitan, ez? Bata da, enpresa bera eraldatu, hau da, enpresa izan dadin humanoagoa, gizatiarragoa, eta enpresa egon dadin, enpresa horretan lan egiten duten pertsonen esku, ez? Eta nolabait, enpresaren erabakiak hartuko dituztenak izan daitezela, enpresa horretan lan egingo dutenak, eta ez, askotan gertatzen den moduan, kanpoko, gaur egun asko gertatzen da, ez? Kanpoko kapitalen, inbertsio fondoen eta eskuetan daude, gure inguruko enpresa asko, ez? Eta erabakiguneak ez daude hemen. Eta ja garai haietan, planteatzen zen, personak izan behar zuela enpresaren zentrua, ez? Eta gero, bigarren ikuspegia da, eta enpresa hori zertarako, ez? Enpresa sortzea bera da helburua, edo da gizarte edo komunidade hobeago bat sortzeko erraminta bat, ez? Eta, horrela planteatzen zuten, ez? Gizartearen zerbitzura, gizarte justuago bat sortzeko erraminta bat, moduan ulertzea, ez? Aberastasuna sortuko duena, eta aberastasun hori era justu batean banatuko duena, ez? Eta hau da nolabait fundoan, gure kooperatiba esperientziaren nolabait muina edo zergati hori, ezta. Eta gaur egun, pasa dira, hamarkada batzuk, 6-7 hamarkada, eta gaur egun beste errealitate handiago bat gara, ingurua ere asko eraldatu da, baina, gara, errealitate sozioekonomiko bat, personak zentruan dituenak,
eta lehiakorra izan behar duena merkatuan. Ez du balio bakarrik borondate ona izatea, hori oso ondo dago, baina lehiakorrak ez bagara merkatuan, ez dugu gure azkenengo helburu hori lortzen. Eta pixkate hiru dimensio horiekin, batetik personaren zentralidadea, gero ikusiko dugu hori nola gauzatzen den, baina dimensio humano hori, dimensio sozial hori, impacto sozial hori bai, eta lehiakortasunaren kontzeptu hori ere. Azkenean, merkatu zabal batean gaude eta ez baditugu zerbitzu eta produktu onak egiten, guzti honek ez du ezertarako balio. Orduan, pixkat hau lantzen, orain dela urte batzuk hasi egin galdera honen inguruan elementu batzuk mahai gainean jartzen, eta galdera zen, eta gure eredu kooperatibak, gure kooperatibak, zergatik dira interesgarri gizartearentzat. Zergatik merezi du kooperatibak edukitzea gure gizartean, eta zentzu horretan, atea egin dituen idea batzuk edo, eta orain pixkate azalduko ditut, eta saiatuko naiz pixkate azkar joaten, baina nik uste badaukatela, bakoitzak bere mamia daukala, Lehenengoa da lurraldearekiko txertatuak egotea edo, nolabait, lehen esan dudanarekin lotua, erabaki guneak hemen dauzkagu, enpresak hemengoak dira, naiz eta jakina da mundu zabalean eduki behar ditugula ekoizpen plantak ere. Bezero batek automozio sektorean estatu batuetarako behar balin baditu bere produktuak, segurazki bezero horren inguruan egon beharko dira ekoizpen guneak ere, eta horregatik gaur egun gara oso herrialde askotan inplantatuak garen realitate enpresarial bat. Eta gero ulertzea ere, hori, azkenean garapen ekonomikoa dela bitarteko bat, ez dela azkenengo helburua, pixkat lehen esaten nitzanerekin lotua. Gero beste bada, epe luzeko ikuspegi hori, hau da, guk nire kasuan nik jaso dut erentzi bat, aurreko generazioek landu duten enpresa talde bat, eta nik nahiko nuke nire ondorengoei ere ustea zerbait hobetua. Eta horretarako landu behar dut nire epe luzeko ikuspegi hori. Ez dut ikusi behar nola zenbat eta etekin gehiago orain niretzat hartu hobe, baizik ikusi behartena da, honek iraun dezan denboran eta hurrengo belaunaldiek eduki dezaten enpresa sanoago bat eta lehiakorrago bat, zer egin behar dut, pixkat legatuaren edo hurrengo etorkizuneko belaunaldiko engan pentsatuz, epe luzeko zera hori. Eta gero bestea da, gure lurralde honetan, azkenean zenbat eta gaitasun gehiago sortu, bai pertsonetan eta bai enpresetan, azkenean tejido produktibo edo lehiakor bat edukitzeko, baina hori ere era inklusibo edo justuago bat garatuz, hori ere ona da. Askotan pentsatzen da, hori kooperatibak edo ekonomia pixkat soziala edo ez dela lehiakorra merkatuan. Eta nik uste gure kasuan Mondragon badala eredu bat munduan, izan ere, mundu mailan kooperatiba industrial handiena da, eta demostratzen du posible dela lehiakorra izatea eta gauzak era justuan egitea. Hau da pixkat idea bat, bigarrena da aberastasunaren inguruan. Gauza bada aberastasuna sortzea eta beste gauza bada aberastasuna banatzea. Orduan, enpresak aberastasuna sortzen dute
baina banaketa hori batzutan ez da horren justoa, ez? Badakizkigu danok, hainbat enpresa, batez ere, kanpoan entzuten dianak eta bar, enpresa handiak eta distribuzioan daudenak eta bar, zenbat diru egiten nahi dian behin jabeak gaur egun, ez? Hori injustua da, erabat injustua da. Nola da posible gaur egungo egoera batean, zailtasun ekonomiko izugarriak daudenean, persona gutxi batzuk olako aberastasunak edukitzea, ez? Gure ustez, eredu kooperatiboak egiten duena da aberastasuna sortu, enpresa potenteak edukiz, baina era berean aberastasun hori era justo batean banatu, ez? Bai langileen artean, bai kooperatiben artean, eta bai gizartearekin batera, ez? Eta aberastasun hori gaina ez da bakarrik beti termino ekonomikotan neurtzen. Aberastasuna bada ere langile moduan, zure bizitza profesionalean etengabeko ikaskuntza prozesuak edukitzea, lanpostu duin eta on bat edukitzea, osasun eta behar diren neurri guztiekin, eta azkenean lanaren kalitatea bera ere importantea da, ez bakarrik kantitatea. Gero beste bada pertsonaren zentralia, lehen aipatu dugu, ez? Eta, nolabait kooperatiba izaera honek ekartzen duna da kontzeptu bat eta da garrantzitsua, ez? Parte hartzen dutenek beraiek eduki dezaten erabakitzeko ahalmena, ez? Eta demokraziaren kontzeptu hori enpresara ere ekarri, ez? Demokrazia gizartean badaukagun sistema bada, baina sistema hori ekarri daiteke ere enpresetara, ez? Eta enpresetan parte hartu, erabaki, langile naizen heinean, ez? Eta berdin du ze langile mota. Eta parte hartze hori eman daiteke esparru ezberdinetara, ez? Eman daiteke jabetzan, parte hartzea jabetzan eta erabakietan, eman daiteke etekinen banaketan, etekinak balin badaude, baina galerak balin badaude, ere ardura eduki behar da horrekiko, ez da? Eta baita ere kudeaketan, ez? Parte hartzea, erabaki igual estrategikoetan eta bar, ez? Eta gero azkenengo horrekin lotua transparentziaren ideia, ez? Azkenean batzar orokorretan gauzak azaltzen dira, konpartitzen dira, eta nolabait transparentzi gardentasun handiago bat dagoen eredu bat, ezta? Gero beste badak elementu interesgarri bada enpleguarena, ez? Enplegu sorrera da nolabait, enplegua sortzea da nolabait gizartean aberastasuna sortzeko era bat, eta enplegu hori denboran mantentzea, ezta? Kalitateak edukitzea, eta gaur egun, nolabait gero eta gehiago gertatzen ari dana, ez? Lanpostuen bilakaera eskatzen du pertsonen trebakuntza jarraitu bat, ez? Eta segurazki ez da inportantea enplegua bera, baizik pertsonen enplegarritasuna, ez? Hau da, nola ni izango naizen gai, gaur hemen nire lanpostuan lan egiteko, eta hemendik 10 urtera lanpostu hori nola aldatuko da, eta beste teknologia, beste gauza batzuk egongo diran, nola ni gai izango naizen, nire burua prestatzen joateko, entorno edo zera lanpostu berri horietan, lan aliz egiteko ere. Beste bat, interkooperazioaren ideia, nik uste hemen ere, balioen inguruan hitz egiten ari garenean, askotan, nahiko erresa izaten da hitz egitea, ez? Elkartasunari buruz, adibidez, ez? Edo parte hartzeari buruz. Hori dira balio unibertsalak esan ezagun, ez? Baina gero, balio hauek praktikan jarri behar diranean, hor sortzen dira zailtasunak, ez? Oso ondo dago, elkartasuna daukagula esatea, baina zailagoa da
elkartasun hori praktikan nola jartzen dugun azaltzea, ez? Eta hor etortzen dira zailtasunak, ez? Eta, kasu hau, interkooperazioaren ideia, da nire ustez, kooperatiba ezberdinen artean asmatu den era bat, hiru gauza partekatzeko, ez? Batetik fondoak, ekonomia, hau da, kooperatiba batek galtzen duenean eta beste batek irabazten duenean, igual pixkat konpensatzen badugu, biak edo hirurak edo lauak gai izango dira aurrera begira denbora gehiago irauteko, ez? Orduan, bata da baliabide ekonomikoak, beste badia personak, kooperatiba batean persona gutxi badaude eta bestean gehiegi badaude, lan merkatuak horrela dagolako, interesgarria izan daiteke pertsonak batetik bestera mugitzen joatea zergatik, enplegua denboran zehar eta etorkizunerako mantentzeko, ez? Eta hirugarrena da ezagutza, ez? Esparru batzuetan sortzen den ezagutza, beste batzuekin partekatzen badugu, segurazki gaitasun gehiago edukituko ditugu dauzkagun zailtasunei aurre egiteko, ez? Orduan, hori ez, balioak praktikan jarri. Hor dago nik uste benetan klabea, ez? Aurretik personaren eta hor ere badago beste balio bat praktikan jartzen dena, ez? Eta dela parte hartzea, ez? Parte hartzea eta ondo dago, baina parte hartzea enpresa baten jabetzan edo erabakigunetan edo erabaki estrategikoetan, gauza interesgarriagoak dira, hitza bera baino, ezta? Eta gero berrikuntza azkenean, dano dakigu, gero eta garapen azkarragoak eta jasaten ari garela, eta aurrera begira proiekzioak eta etorkizuna edukitzeko, enpresak behar dute garatu, behaien inguruan ezagutza sortuko duen ekosistema bat, ezta? Eta gure kasuan, hasieratik bai hezkuntza, bai ikerketa presente ondala, eta gaur egun sortu da nolabait enpresa, unibertsitate eta ikerketa zentruen arteko sistema bat, non garatzen diran personen ezagutzak, produktu zerbitzu berriak, patente berriak, eta egiten du guzti honek aurrera begira edukitzea lehiakortasun hori mantentzea, ezta? Eta horrek eskatzen du, lehen esaten genuna, ez? Epe luzerako ikuspegi horrek eskatzen du gaur egun inbertitzea ikerketan, garapenean, hezkuntzan, eta ez sortzen diran etekinak norberaren poltsikura eramatea, ez? Honek eskatzen duna da, etorkizuneko ikuspegi horrek eskatzen duna da, etorkizunerako inbertitzea, ez? Eta, azkenik, nik uste importantea dela ere, kooperatibek beraien azken emaitzaren parte bat, 10% dedikatzen dute inguruko eragile sozial, kultural eta abarrei, beraien inguruan ekimenak eta garatzen joateko, ez? Kasu honetan, igual azpimarratuko nuke, elkartasunaren ideian, garapen bidean dauden herrialdeetan egiten den lana, fundazio baten bidez, Mundukide fundazioa adibidez, fundazio honek egiten ditu garapen proiektuak, bai Afrikan, bai Latinoamerikan, eta azkenean transmitetzen duguna da, nola badagoen garatzeko beste modu bat, ez? Eta horretarako, herrialde horietan, personekin landu, garapen enpresa motak sortzeko, ez? Bai nekazal alorrean, bai herrialde horietan dauden ekonomien eta sektoreen arabera, ez? Eta kasu honetan, Afrikan 50.000 inguru familiekin lantzen da, eta Latinoamerikan beste 30.000 onuradun ere daude, proiektu potoloak dira. Eta besteat, igual, ona begira ere aipatzekoa da, guretzat izaera kooperatiboa oso lotua egon da izaera euskaldunari, ez?
eta hizkuntza lantzea berak bere garrantzia dauka. Eta horretarako, kooperatiba askotan, 72 kooperatibetan lantzen dira euskera planak, ez? Nolabait, hizkuntza ez bakarrik hezkuntza prozesuan lantzeko, baizik gero lanean hasten garenean ere, gure hizkuntzan jarraitu ahal izateko, ez? Eta zentzu horretan lan handia egiten da, ez? Bueno, pixkate hau dira, nolabait, elementu horiek, ez? Zergatik dan kooperatiba eredua interesgarria gaur egungo gizartearentzat, ez? Eta nondik gatozen, guk jaso dugu zerbait, baina nahi dugu ere hurrengo etorkizuneko belaunaldiei jaso duguna baino zerbait hobeagoa utzi, ez? Bueno, hau da pixkat, lehenbiziko zati orokorra edo pixka zergatien inguruan, eta orain, ez dakit denboraz nola goazen, ordu erritxo bat, bueno. Oain joango naiz, bigarren partean igual pixkat azkarrago, eta gero galderetarako nahiko nuke utzi denboraz. Egia da, informazio eta zera desente hain izela zehatzen, eta orduan, gero pixka zuen galderak eta reakzioak edukitzea gustatuko litzaiake. Eta bai, online konektatuak daudenenak ere, horretarako nik uste badagola, ez? Erak eta parte hartzeko bideak. Orduan, orain arte pixkat galdere esan da, enpresak zer ekarpen egiten dio edo egin beharko lioke gizarteari gaur egun, eta bain gehiago da, aurrera begira, ze erronka dauzkagu, eta erronka horiei zer egiten ari gara, ez, edo zer egin dezakegu. Hau da pixkat nolabait lehen aipatu detenaren harira, garapen iraunkorrerako helburu horiek markatzen dituzte aurrera begirako erronkak, 17 helburu nagusi, eta nolabait transmititzen dute bai gobernu, gizarte, bezero, enpresa, finantza alorrak, zein langileen aldetik egoten nahi dien aldaketak eta eskaerak ere, ez? Lehen aipatu ditugun gauza asko daude, ez nahi sartuko honetan, kontua da, lehen aipatu dituten elementuak nola harremantzen diran marko honekin, ez? Garapen iraunkorrerako helburuen markoarekin, ez? Lehenbiziko galdera da, guk gure burua egin, hau zergatik da interesgarria edo ez, eredu kooperatiboak gizartearentzat, eta gero hori, nola harremantzen dugun ODS-en marko zabalago horrekin, ez? Eta hor sortzen dira binkulo horiek, ez? 17 helburu horiek nik uste ezagunak dirala, ez? Danontzat, ez? Eta, hitz egiten da hezkuntzaren inguruan, berrikuntzaren inguruan, garapen ekonomiko eta lan duinen inguruan, genero berdintasunaren inguruan hemen adibidez, gure kooperatiben esango nuke orokorrean badaukagula ibilbide bat egina, baina badaukagula ibilbide handi bat ere egiteko, ez? Eta batez ere esango nuke emakumeen presentzia zuzendaritza eta ardura postuetan arduratzen gaituen zerbait dela, eta horretarako baditugu hainbat programa eta hainbat lanildo gauza hauek lantzeko, ez? Ze importantea da emakumeek enpresetan presentzia edukitzea, baldintza berdinetan edukitzea, baina baita ere ardura postuetan presentzia edukitzea, ez? Eta gero inguru gero alorrean gero ikusiko dugu zenbat gai lantzen dianak, ez? Orduan, aurrera begira, esaten dugu, gaur egun gizartea, pixkat ekarpen hauek edo elementu hauek azpimarratzen ditugu, baina kanpoan dagoen pixka zirkunferentzi
horretan, ze erronka ditu gaur egungo gizarteak, ez? Etorkizunari begira, ze galderak dauzkagu, eta ze galderei bilatu behar diegu erantzuna eta irtenbidea, ez? Eta galderei horien aurrean, zein da gure ardura eta gure rola, ezta? Azpimarratzeko, bat, aldaketa klimatikoaren erronka, ez? Badakigu, enpresa garen enean, sistema ekonomikoa ez dela sistema itxi bat, sistema ireki bat da, jasotzen dituela lehen gai batzuk eta ustiatzen duela baliabide natural batzuk eta baita ere dauzkanak irteera edo hondakin batzuk sortzen dituenak. Eta zentzu horretan hori aztertu eta horretan gure prozesuak nola hobetu aztertu behar dugu. Nik uste gero eta presente dagoela gizartean aldaketa klimatikoaren erronka epe luzeko zerbait dela, baina gaur eta naiz eta epe luzeko zerbait izan, egunetik egunera gaurtik lantzen hasi behar dugun zerbait dela. Bestea, aldaketa teknologikoen inguruan, eraldaketa, digitalizazioak, gauza pila bat gertatzen ari da zentzu honetan, eta hemen arrisku handi bat dago, personen rola enpresa barruan zein dan, etorkizunari begira, esaten ari bagara, robotizazioak, automatizazioak eta holako prozesuak egingo direla, horrek ekarriko duena da lanpostu batzuen galera, baina gai izan beharko genuke ere lanpostu berriak sortzeko. Orduan, hau bere baitan izugarrizko erronka da ere. Anbito ekonomikoan, nik uste ikusten ari garela ere gaur egun desberdintasunak, nola gizarte mailan desberdintasun ekonomikoak handiak diran eta injustiziak sortzen dira hor, eta nola hor ere interesgarria edo beharrezkoa da alternatibak sortzea. Eta gero populazioan eta demografiaen inguruan ere hor galderak daude. Badakigu gero eta Europa mailan gero eta zaharragoa dan gizarte bateruntz goazela, eta bestalde milaka eta milaka persona eta gazte daude etorri nahian gure gizartera eta gure gizartean lan egin nahian. Orduan, nola laguntzen dituen gazte horiek prestatzen etorkizuneko langile izateko ere. Orduan, guzti hau lantzeko, erronka hauen inguruko proiektuak eta ekintzak lantzeko, jasangarritasunaren markoa edo lantzen ari gara, eta errez esateko da, nolabait, enpresaren garapenean, hiru zutabe edo eduki behar direla kontuan, aulki bat izango bagenuen moduan, eta aulki horrek hiru hanka, eta hiru hanka horiek espadia garatzen, aulkia eroritzen da, eta espaldin badia era berean garatzen, aulkia eroritzen da ere, eta hiru zutabe horiek dira, bata garapen ekonomikoa, ekonomikoki efizientea izan behar da, baina inguruarekiko ditugun inpaktuen neurketa eta hobekuntza ere egin behar da, eta azkenak personetan eta gizartearengan daukagun eragina ere neurtu eta hobetu egin behar da. Orduan, azkenean, hiru elementu horien kudeaketak ekarriko du ditugun erronken aurrean soluzioak bilatzen joatea. Eta horretarako metodologia asko daude, era laburrean pixkat gu lantzen ari geana kontatuko dizuet orain, gero bukatzeko pixkat proiektu zerrenda batekin. Orduan hor, nolabait lantzen ari garena da, enpresa baten ikuspegitik
gai asko daude hemen, gai guzti horietan zeintzu dira niretzako benetan garrantzia dutenak, ez? Nagoen sektoreagatik, kokatua nagoen gizarteagatik, dauzkaten bezero motagatik, administraziotik eta regulazio eta legislaziotik eskatzen dizkidaten bete beharrengatik, pixkat azterketa guzti horretan, zein gai diran nik landu beharko nituzkenak hurrengo urteetan, ezta? Eta horren arabera, estrategia batzuk definitu eta ekintza batzuk zehaztu eta hor proiektuak garatu, ezta? Eta gero, importantea ere, egiten den guzti horren komunikazioa eta reportinga, ez? Orduan, nolabait hori nola lantzen da? Lantzen da batetik aztertuaz erakunde batentzat zer dan garrantzitsua, baina baita ere galdetuaz erakunde horrek dituen beste interes talde edo batzuei ere galdetuaz beraientzako zer dan garrantzizkoa, ez? Kasu honetan, zer harreman dauzkagu enpresa moduan, bai bezeroekin, bai administrazioekin, bai inguruko eragileekin, beraientzako zeintzu dira gai garrantzitsuak eta landu beharreko gaiak, ez? Eta gero bestalde egiten da ere, barrurako analisia, enpresa beraientzat zeintzu dian gai garrantzitsuak, eta egiten dena da, hor matrize bat nolabait, ez? Aztertzen dena da, norberarentzat garrantzitsua dan zerbait, eta besteentzat garrantzitsua bada ere, hori izango da, segurazki, lantzeko gai bat, ez? Eta zeintzu gai dira, anbito ekonomikoan daude batzuk, zerbitzuetan, produktu zerbitzuen berrikuntzan daude beste batzuk, etikaren inguruan, balioen inguruan daude beste batzuk, lan praktikak edo horien inguruan ere hainbat beste gai, gizartearekiko harremanean eta inguru giroan. Hau oso gainetik pasako ez, egia da oso mamitsua dela hau, ez? Baina, iritsi nahi nuna zen ona, ez? Esateko azkenean, gai batzuk definitzen diala, eta gai horietan garatzen diala proiektu ezberdinak, ez? Eta adibidez, enpresa batek edo kooperatiba batek esan dezakela, nik 3 zutabe hauetan, 3etan garatu nahi ditut ekintzak, eta gai hauetan garatuko ditut proiektuak, ezta? Adibidez, ingurugiroarekiko konpromisoan, horre lantzen ari garen gauzak dira, bai energia efizientzia energetikoak, bai ura eta konsumo ezberdinen redukzioa, hondakinen banaketa, eta hondakinak ondo kudeatzea, produktuen bizitza zikloa aztertu eta jakin produzitzen den makina horrek bere bizitzan zehar edukiko duen energia konsumoa, ur konsumoa eta zenbat eta makina efizienteagoak egin bere bizitzan zehar konsumo txikiagoak edukiko dituzte eta diseinatzerakoan kontuan eduki ekodiseinuaren nolabait markoa edo printzipioak, ez? Eta berdin, enbalaje asko erabiltzen da, enbalajeen kasuan ere, nola erabili materialak gero berziklagarriak izan daitezkenak, ez? Eta hor daude, proiektu pila bat, igual, danetan sartu gabe, igual azpimarratu, bat, nik uste dela, hemen aldaketa klimatikoaren inguruan garrantzitsua eta da emisioen karbono aztarnaren kontzeptua, ez? Nola gu gure aktibitateen jardunarekin karbono aztarna bat dugun eta hori gutxitzeko, karbono neutro izateko, hor egiten hainbeste lanketak, ez? Baita ere pertsonekiko zea horretan,
konziliazioaren gaia uste importante dela, gero eta lana eta familia eta bizitza pertsona konziliatzeko hainbat bide eta erraztu behar dira enpresetan, eta gero hainbat beste gai ere parte hartzearen inguruan, pertsonen parte hartzea enpresetan hainbat zeratan, eta gero hainbat gai. Egia esan, hemen gero, eskazue galderak edo sakondu dezakegu hauetako batzuetan. Eta ja bukatzen joateko, ustete, denboraz ja aurrera goazela, praktikan hau nola, ze proiektu mota, adibide moduan garatzen ari garen. Bata da energia berriztagarrien gaia, eta hor jarri dira hainbat proiektu martxan, nolabait enpresek konsumitzen duten energia izan dadin energia berriztagarria. Eta horretarako Araba aldean parke solar handi bat egintzen orain dela urte batzuk, eta orain beste pauso bat gehiago emanez, nahi dana egin da enpresak eta bere inguruan eskualde batean dauden eragile ezberdinen artean komunitate energetikoak sortu, eta azkenean nolabait lurralde batean sortzen behar dan energia bertan sortzen joatea. Hori adibide bat, pixkate giroarekin lotua. Bestea, eroskiren kasuan, eroski taldeak distribuzioan eragin handia dauka bai personen osasunean, eta baita ere distribuzio horrek bere inguruan daukan impacto ambientalean. Eta hor, hainbat proiektu eta gauza daude martxan, horre nolabait azpimarratzeko edo izan daiteke zenbat 9.000 tonelada inguru edo banatzen diana alimentu bankuetara, hor azkenean alimentuak saltzeko salmentatik ateratzen direnean, ez botatzeko nolabait, alimentu bankuetin eta hitzarmen handi badago, eta gero residuak, plastikoak, horren inguruan ere egia da asko sortzen dela, baina proiektu asko daude guzti hori kudeatu eta jaisten joateko. Eta gero azkena, aipatu dizueten moduan lehen Mundukide Fundazioaren moduan, kanpora begirako beste herrialdetan egiten dian proiektuen inguruko fundazio hau, gero ere igual, ze proiektu mota edo hitz egin dezakegu pixkate. Eta bukatzeko hori, garrantzitsua dela, helburuak eta metrikak edukitzea, azkenean, lehen esan dutena, balio horiek hitzetan gelditzeaz aparte, praktikara etor daitezen, eta praktika horiek emaitzak ekarri ditzan. Nik uste hori dela importantea gelditzea gaur horrekin. Balioak importantea dira, balio horiek praktikan jartzea ez da hain erresa, eta praktika horrek gero kudeatu eta neurgailu batzu behar ditu, azkenean esateko, enpresa batek edo besteak, ekonomikoki oso garbi daukagu konparaketa hori, enpresa batek emaitza batzuk ditu ekonomikoak, eta beste batek beste batzuk. Gertatzen dena da, beste bi zutabetan, silaren beste bi zutabetan, ez da hau dela horren indikadore, neurgailu eta estandar argiak konparatzeko enpresa bat beste batekin. Hori guzti hau garatzen ari da, eta nik uste epe ertainean edo gai izango garela ekonomian egiten dugun moduan enpresa bat bestearekin konparatzeko, beste alor hauetan, finantzieroak ez diren beste alor hauetan, enpresek elkarren artean ere konparatzeko. Hori da, pixkate. Eta bukatzeko bideotxo bat, pixkate, noain dela 2 urte edo egin genuen proiektu baten inguruan, eta hain zuzen,
Humanity at Music da proiektua, eta nahi izan genuna izan zen, kontatu musika eta artearen bidez, gu zer garen eta zer izan nahi dugun. Ze izan nahi duguna garenaren parte ere bada, ezta? Orduan, hor sortu ziren hainbat musika, dantza eta bar, eta lan egin zen dantzari, bertsolari eta elkarte askorekin, eta baita ere kooperatibietako persona askorekin, eta sortu zen olako antzeslan bat, eta orain jarriko dizueten abestia edo da etorkizunaren inguruan hitz egiten duena, ez? Eta nolabait esaten duena da, galdera asko dauzkala etorkizuna guretzat, eta beti eduki behar dugula hanka bat lurrean, gaur egun egiten ari garena hobetzen joateko, baina beste bat airean pentsatzeko etorkizuneko erronka zeintzu diren, eta horien aurrean zer egin behar dugun. Eta pixkatu hain jartzen dizuet bukatzeko bideotxo hau, eta gero galdera, komentarioak edo
Bueno, hori da, bizkate bideotxoa azkenan hori, ez? Hankabal lurrean entropia gaur egune, bueno, gauza asko mugitu behar dira, gauza asko egin behar dira, kaosa da, eta utopia, ez? Etorkizunerako zer nahi dugu, ez? Eta gure gaurko erantzunak biharko haziak dira, ez? Eta, bueno, planteatzen dira galderak eta aurrera begirako azkenean esaten duena da guri dagokigula, ez? Gure etorkizunaren protagonista izatea, ez? Nolabait. Bueno, orain nolabait, galdera, komentarioak edo balin badaude, gauza egia da asko esaten joan naizela, nahiko dentsoa izan da, pentsatzen nun eduki asko egon da, baina bai, orain zuen aldetik gauzaren bat sakondu, galdetu edo nahi badezue, prest eta ez dakit onlineetik balin badauden ere galdera, bai, saiatuko online naiz. badago zeo zer, baina ea hemen norbait animatzen den galderaren bat botatzea. Ja, aprobetxetu du aukera. Galderaren bat hemendik badago? Ez? Bale, hasiko gara igual hemen baditugu galdera batzuk, eta adibidez, Gasteizetik, Francisco de Vitoria ikastetxetik galdetzen ari dira, karbono lorratza konpentsatzeko egiten dituzuen jardueren adibideen bat jarri dezakezu? Bai, horre karbono aztarnak dauzka fase ezberdina, lehenbizin behar da neurtu, jakin, zein dan karbono aztarna, gero egin behar dana da reduzitu, jetxi, hau da, efizientzia energetikoa gehituz, edo energia berriztagarria erabiliz, horrekin egiten duzuna da, zure aztarna jetxi, baina inoiz ez da izango zero, ze beti dago aktibidadea eta beti egingo duzu zerbait, ez? Orduan azkenengo, hirugarrengo parte hori da konpentsatu, ez? Nolabait, zuk isurtzen desuna, proiektu ezberdinekin konpentsatu, ez? Eta gure kasuan, proiektuak kasu honetan egiten ari dira, zuhaitz kooperatibaren batean, zuhaitz landaketekin, ez? Zuhaitzak azkenean, basoak landatzen dira, eta baso hauek karbonoa kaptatzen dute, ez? Orduan, zuk isurtzen desuna, basoak kaptatzen du, ez? Hori da adibide bat, ez? Oso ondo. Badago beste galdera bat igual, interesgarria izan daitekena, hori gazte hauentzako pentsatzen dut, esaten du, mugitu eginda, itxoen, etorkizunera begira, ari garen honetan, zure ustez, zeintzuk izango dira etorkizunean behar izango ditugun gaitasun garrantzitsuenak? Edo nik esango nuke, zeintzuk ari zeatezue kontutan hartzen jendea kontratatzeko orduan? Eta nik igual gehituko nuke, eta balioak importanteak aldira, kontutan hartzen ari zeatezuen selekzio prozesuetan balioak dituzten pertsonak nolabait hori kontutan hartzen ari zarete? Bai, nik uste galdera ona da, etorkizuneko eta gaur egungo langileak, profesional onak izateaz gain, persona onak izan behar dute, ez? Persona onak dira, balio onak dituztenak, ez? Orduan, profesional onak behar dira, eta ezagutza kompetentzia batzuk behar dira, baina gero beste izaerari lotuak dauden beste ezaugarri asko importanteak dira ere, ez? Lankidetzan aritzea importantea da, eta horretarako jakin behar da, azkenean, enpresan, egunero ari gara lankidetzan bata bestearekin lan egiten, eta hori oso balio importante bada, ez? Norberak berea defendatzen jakin, baina besteekin gauza berriak sortzen jakin ere, ez? Eta horretarako batzuetan atzera egin behar da, beste batzuetan aurrera, eta hori garrantzitsua da, ez? Orduan, profesional onak eta pertsona onak nik esango nuke, ez? Eta pertsona on horretan, lankidetzaren balio nik ez dut importantea dela,
eta nolabait batera erlazionatzeko gaitasunak dazkan jendeak, ez? Azkenean, enpresa barruan edo enpresa kanpoan erlazio asko sortuko dira, eta horretarako erraztasunak eta edukitzea, uste dut, importantea dela ere. Galderaren bat hemendik? Ederki, eskerrak bintzat bat bazeola hemendik, jo. Mikroekin me da un poco de palo, baina bueno. Ja, mikroak ez du ezer egiten, mikroa erabil daiteke. Bueno, lehenengo eskerrik asko. Zuei. Eta, bueno, esan duzu pixkat, gaitasunen gai horri buruz, azkenen, ze garrantzio gehiago dauka azken finen teknikok edo izaeraren gaitasuna, porque bai jarri ez dute proaktibitatearena eta hoi, azken finen proaktibitatean nik ikusteet gehiago izaera teknika baino. Gero beste galdera badaukat, Bai, ondo. Nik uste teknika bera baino, lehen esan dudana, azkenean gaur ikasten dugun teknikak bihar ez du balioko. Orduan, importantea dana ez da teknika ezagutzea, importantea da teknikak ikasteko gai izatea. Eta hori da importantea. Teknika gaur erabiliko dugu bat, eta hemendikan 5 urtera aldatuko da, eta beste bat izango da. Baina horretarako, pixkat gai izatea, baina personaren izaera horrek ekartzen du bestea. Zu balin badakazu proaktibitatea irekia balin bazaude gauzak ikasteko, ikasiko dituzu. Eta nik uste horrek badaukala bere garrantzia. Vale, gero hortik orduan dator el ecosistema de formación, ez? Horrei nik uste oso interesantea iruditzen zait, eta igual un poco hori esplikatzea, balin badukazu? Bai, horre azkenean gure, nik uste hasieratik esango nuke, formazio dualaren ikaste prozesua ikasten da egiten danean, ez? Eta ekosistema hori da, azkenean oinarrizkoak diran ezagutza batzuk jaso, baina hori izango da, ehuneko txiki bat. Ehuneko handia eta benetan hor ikasiko dezun ehuneko handi hori da, ezagutza horiek praktikan jartzen dituzunean. Eta horretarako, ikasi eta lan egin bateratzea hori garrantzitsua. Eta horretarako badago, lehen aipatu duten, kooperatiba askok ikasketa dualak eskaintzen dituzte, eta jende gazte asko daude ikasten eta gero hori praktikan jartzen, eta hor ikasten duzu, teknikaz aparte, lanpostuak ekartzen dituen, harremanak eta enpresa pixkat ulertze hori, ez. Eta, azkeneko ja galdera. Gaur egun, Mondragonen igual balioak zer dira gehiago, sozialak edo ekonomikoak. Ze hasiera baten, Arizmendiarreta ez, untzan pixkat sozialarengatik, pertsonangatik, esa libertad, eta hola. Baina ordun gaur egun, Fagor eta gero ebai, prima más ekonomia edo sozial. Bueno, guk deitzen diogu proiektu sozioenpresariala. Eta biak barne biltzen dira, ez? Proiektu soziala eta enpresariala bata bestea gabe hankamotz gelditzen da, ez? Proiektu ekonomikoa balin badakazu, baina alde sozialik gabe, eta aldrebez, ez du funtzionatzen, ez? Segurazki, merkatuak eta exigentziak eskatzen dute ekonomikoki eta garapen aldetik muskuloa asko lantzea, eta alde sozialak ez dauka igual horren besteko exigentzia kanpo aldetik, bai barne aldetik,
eta bueno, horrek muskulu hori ere landu egin behar da, ez? Nik uste horre asmatu behar dela oreka. Nik ez nuke esango bata bestea baino garrantzitsuagoa danik gaur egun. Bestela, Fagorreko kasua, esan dezun kasuan, hor gertatu zen, hasierako enpresa historiko bat jauzi zala, 2000 persona zeudela hor, egun batetik bestera lanik gabe, baina elkartasuna praktikan jarriz, 2000 soluzio bilatu ziren persona horientzat. Orduan, nolabait, bai egintzan hor esfortzu bat, beste sistema osoaren aldetik, persona horiek lantegi ezberdinetara eta kooperatiba ezberdinetara mugitzeko eta lanpostuak jarraitzeko. Horretan, adibide bada, ekonomikoki ez da jasangarria aurrera begira, baina sozialki importantea da mantentzea enplegu horiek. Orduan, mendik esango nuke, bata zein bestea diala garrantzitsuak eta bi muskulo horiek esker eskubi landu behar dira eta lantzen ari garela. Bestela egiten danaren zentzua galdu egiten da. Eta horregatik entropia eta utopia, aurrera begira ere nola hastapeneko balioak ere mantendu eta indartu. Bale, eskerrik asko Ibon. Hemen Don Boskotik galdetzen ari dira. Mondragon korporazio barruan, milaka langile daude. Nola egiten duzue langile hoiei gurei azaltzen ari zareten hau iritsi arazteko? Eta beraiek proiektu hauetan parte sentitzeko eta implikatzeko? Bai, horre, bide ezberdinak daude, ez? Langile bat, bazkide moduan sartzen denean kooperatiba batean, dauka formazio prozesu bat, ez? Azkenean, zu sartzen zara kooperatiba baten parte izatera, eta hor formazio prozesu bat egoten da, 10 printzipio kooperatiboak ezagutzeko, kooperatibaren estruktura ezagutzeko, parte hartze organoak ezagutzeko, eta azkenean non sartzen zaren, zure eskubide eta zure betebeharrak ezagutzeko. Gero baita ere daude beste hainbat formazio prozesu unibertsitateekin batera, organo ezberdinetan parte hartzea dijoazen personak jasotzen dituztenak. Adibidez, ni balin banaiz, lanpostu batean nagoen persona bat eta kontseilu errektorera edo administrazio kontseiluaren parte izatera joango banaiz, lanpostu horrek eskatzen dituen ezagutzaz aparte, balin banago torno batean ezagutu behar dut gauza batzuk, baina kontseilu errektorera nijoanean ezagutu behar dut ere enpresaren kudeaketari buruz eta erabaki ekonomiko-finantzieroak hartzeari buruz gauza batzuk, ez? Orduan, prozesu formatiboak daude, bai unibertsitateekin batera, bai kooperatiba barruan bertan, eta egia da, nik esango nuke hemen, gehiago egin beharko genukela, segurazki dimentsioa handitzen doan enean, gauza asko diluitzen dijoaz. Eta honek eskatzen du beti, lehen esaten genuena, tensio edo muskulo hori, barrura begira ere, lantzen joatea. Egiten dira gauzak, urtero pasatzen dira 3.000-4.000 bat persona formazioetatik, baina gauza gehiago ere egin beharko lirateke haien. Lehen esan duzu enpresatzen euskara planak dazkezuela egin da. Markatu? Euskara planak dazkezuela antolatuta. Eta zenbateko garrantzia dake euskerak? Ze horrek usetazko inglesez da jarri zula. Orduan zuk pertsonat kontratatzeako zenbateko garrantziak? Pertsona horrek euskaraz ondo jakitea? Ja. Kontratazio
garaian, gaur egun, lanpostu batek eskatzen dituen ezaugarriak eskatu bazizkiola persona horri, ez? Ez dakit, komertzial izango bada, kanpora joango bada, segurazki inglesa garrantzitsuagoa izango da. Euskaraino horrek ez du kentzen, euskara jakiteak beti plus badala, ez? Azkenean, interesgarria da, euskara garrantzitsua bada kooperatibarentzat eta euskara planak balin baditu, txertatzeko erraztasun eta zera gehiago ditu, ez? Hori oso ezberdina da kooperatibatik batzuetatik besteetara. Batzuetan daukaten praktikagatik euskara erabilera handiagoa da, ezagutzagatik beste batzuetan. Baina bai lantzen diala euskararen arnasgune batzuk deitzen dianak, ez? Nola bermatu euskaraz dakitenak, euskaraz egin ahal izatea lanean eta horretarako espazio eta foro bereziak sortuz. Guk Mondragon mailan daukagu euskara batzorde bat eta horretan kooperatiba ezberdinen ordezkariak batzen dira eta bakoitza bere euskara planetan egiten ari danaren eta bere inpaktuaren kontrastatzen eta aberasten joaten da, ez? Orduan, nik esango euskararen euskara jakiteak balio du gehiago edo ez, depende lanpostua. Depende lanpostua, bai. Bueno, hemen badago galdera bat oso antzekoa egin dutena bai Bidasoa ikastetxean eta baita Lorrieta Errekamari ikastetxean. Esaten du, zure esperientziaren arabera zeintzuk izan aldira gure ikaslekin lantzeko balio garrantzitsuenak. Edo Bidasoak jarri duenez, etengabeko eraldaketa honetan gure ikaslei begira ze balio duen etorkizuneko langile eredua bilatzen duzue. Nolabait pixka lehen esan dugunaren harira, ez? Nik uste lankidetzaren hori garrantzitsua da, azkenean batera lan egitea, parte hartzearen eta horretarako, ekintzaile eta izatea lehen atera da, ez da? Nik uste hori ere garrantzitsua da. Nik uste beste balio importante bada ere ezberdinekin gauzak batera egitea jakitea, ez? Azkenean, bai gure gizartean, bai zein beste kanpoko gizarteekin batera gauzak egin beharko ditu, eta orduan ezberdinekin kultura artekotasun zera nik uste ere garrantzitsua da, gaur egun mugitu ahal izateko munduan zehar, eta lan egin ahal izateko gugantik ezberdinak diren horiekin ere, ezta. Nik horiek igual azpimarratuko nituzke. Oso ondo. Elkar egiteko hori, elkartasuna eta solidaritatea eta igual inklusioa izan daiteke, aipatzen dezun bigarrengo hori. Oso ondo. Badago beste galdera bat hemen, esaten duna, oain badirudi ODS-ak modan daudela, eta enpresa askotan lantzen ari direla hau, eta badirudi pixkat ez dakigu askotan itxura egiteko lantzen ari diren, edo benetan lantzen ari diren, ez dakit badagoen modurik hau ezberdintzeko, edo nola ikusten dezuzuk hau? Moda bat besterik ez da, edo... Hori, bain dela hamarkada bat edo, hasi zanean, transizio edo berde guzti hori, aurreko garai horietan bazegoen nolako hitz bat erabiltzen zana postureo edo zera horretarako, eta zan greenwashing, lavado de cara, baina parte berde, edo ambiental. Gaur egun, sortu da, azkenean beste termino bat, egia da, azkenean koloreak eta jartzea, lehen esaten genuna, hitz egitea eta oso ondo da, baina gero praktikan nola zer egingo duzu eta zer eraldatuko duzu zure
zure prozeso, produktu eta barretan, ez? Eta erabiltzen zaiona da rainbow washing, ez? Rainbow, ezkenean, hortzadarraren kolore guzti horiek, zentzu horretan ere, eta nik uste badala errealitate bat, ezin dana ukatu, ez? Nolabait badagolako guztionen inguruan olatu bat, eta jartzen direlako modan olako gauzak. Egia dana da ere, bukaeran esaten unarekin lotuta, gero eta gehiago garatzen ari dela enpresa bat beste batekin konparatzeko eta gauza horiek ez gertatzeko norma, arau eta estandar batzuk, ez? Eta, espero dezagun, berandu baino arinago, edukitzea parametro komun batzuk esateko zein benetan gauzak ari den egiten eta zein ez. Hori poliki dijoa, baina nik uste oso beharrezkoa dela. Nolabait jakiteko, zein benetan ari den hitz egiten eta zein benetan ari den esaten edo gehiago. Oso ondo, galderaren bat hemendik? Menez, Hernanin galdetzen ari dira, noiz sortu zen kooperatiba eta zenbat pertsona dauden lanian, ez dakit datu hori daukasun? Bai, hasieran segon datu hori, kooperatiba esperientzia deitzen diogu, ez? Esperientziak esan nahi du, etengabe eraldatzen ari den zerbait. Orduan, horre egon ziren hasierako urte batzuk formazioa, gazteekin formazioan eta 51 urtean nolabait hasi zen prozesu hori, eta handikan 13-14 urtera sortu zen lehenbiziko kooperatiba, garai hartan Ulgor, gero Fagor izan dana 1955ean, ezta. Momentu hartan 5 personekin, baina konpromiso horrekin, gero eta jende gehiago integratzen joatea, ezta. Gaur egun, Mondragon taldeko kooperatiba guztien arteko persona guztiak 81.000 inguru dira, eta horietatik elkarte autonomoan egongo dira 55.000. Nafarroan ere, beste hainbat, Europan beste buruz nabil orain, baina zenbaki orokorra 81.000 persona. Hasieran ikusi dugun zenbaki horietan dago. Bale, oso ondo. Nikolas Larburutik galdetzen ari dira, zergatik dira garrantzitsuak erronka hauek aurrera eramatea? Eta pixka lotuta, esaten dute, enpresa baten proiektu berria eragin jasangarri batez badu, honek suposatzen du inork ez duela inbertituko enpresa horretan, edo zentzu horretan, zergatik dira garrantzitsuak erronka hauek aurrera eramatea enpresa batentzat? Nik esango nuke hor bi ikuspegi daudela. Bata da barrura begirakoa, hau da, zein da enpresa batek hartzen duen ardura bere inguruko gizarteak dituen erronkekiko, hori da bat, eta nire ustez lehena, eta gero dago bigarren bat, dala kanpo ikuspegi batetik, ez? Gero eta legislazio exigenteagoa dago hainbat alorretan, aldaketa klimatikoko legeak, efizientzia energetiko legeak, inguru giroan gero eta legedi exigenteagoa dago, orduan horiek erantzun egin behar dira. Baina hori da legea betetzea, eta hori egin behar da, noski. Baina nik uste importanteagoa dela da, lege horiek daude, erronka batzu daudelako, eta nik uste barneko ikuspegia garrantzitsuagoa dela. Honen aurrean guk zer ardura hartzen dugu eta zer egiten dugu. Baina bi ikuspegiek aipatuko nituzke. Finantzena ere, egia da, kanpo ikuspegi horretatik, lehen aipatu dutena, finantza
bai inbertsio fondoa, bai instrumento ezberdinak, gero eta eskakizun gehiago dauzkate beste alor guzti hauetan, ez? Hor garatzen ari diren Europa mailan batez ere finantzazio bideak oso lotuak egongo dira, ez finantzieroak diren gai hauetan enpresa batek daukan jarrera eta praktika erekiko, ezta. Oso ondo. Bidasoatik berriro galdetzen dute, Eroski bezalako kooperatibakideak zein estrategia du berak saltzen dituen produktuen fabrikatzaileak hondakin gutxiago sortu dezaten? Eroski dauzka oso gainetik pasa lehen eta izan gauza asko daude kontatzeko, baina Eroski dauzka hor bere definituak 10 konpromiso, ez? Hor bere web horrian sartzen baseate ikusiko ezue lehen aipatu ditudan batzuk horiek dira, ez? Eta bat dago zehazki lotua residuen eta azkenean distribuzio enpresa bat izanik sortzen dan hondakinak asko dira, ez? Eta horretan daude estrategia ezberdinak. Bata da adibidez, hornitzaileekin batera lan egin ikusteko hornidura hori nola izan daitekeen beste pakete edo beste erabateko materialak erabiliz, ez? Eta hor asko ekonomia zirkularraren praktika erabiltzen da, ezta? Nola egin produktu baten hondakinak izan daitezen berrerabilgarri bere prozesu edo ziklo osoan, ezta? Orduan, hor bai ekonomia zirkularra eta bai ekodiseinua dela, bizkat ekodiseinua da nola diseinatu gauzak kontuan hartuta produktu batek lehengai batzuk behar dituela eta hondakin batzuk edukiko dituela, ez? Eta hori kontuan hartuta nola minimizatu bi inpaktu horiek, ez? Baina, esan dizutena, web horrian horre, nik uste horretan nahiko lanketa interesgarria daukala Eroskik, ez? Asko komunikatzen duelako ere egiten dituen proiektu guzti horiek, ez? Ez dakit beste galderari dagoen hemen, ez? Igual honekin bukatu ingo dugu, Ibon, garaiz bukatzeko, 10:30 genuen ordua jarrita. Orduan, ez dakit azkeneko mezu bat bota nahi diesun Euskadiko lanbide heziketako ikaslei, hori, ez dakit, ze mezu botako zenieke, horrela olako, ez, urte gogorra daramagu, eta ez, deno gaude pixkatola erdi, ez dakit, triste edo ez dakit nola esan, eta, ez dakit mesuren bat bota nahi diezun pixkata edo animatzeko edo ez dakit. Ez dira garai honenak, egia da, bizi ditugunak garai zailak dirala, baina nik bai, igual bi hitzekin, ez, pixkate labur bilduko nuke mesua, ez, bata da, itxaropena, ez? Nolabait etorkizunari begira, gauzak garatzen dijoaz eta zentzu horretan, urtero dator udaberria, ez? Orduan, udaberri hori ere etorriko da, noizbait, ez? Naiz eta oraintxe, udaberrian sartu garen, ez? Baina esan zikloetan garai hobeak etorriko direla, baina horrekin batera, eta bigarrena da, guzti honekiko erantzunkizuna edo ardura, ez? Etorkizuneko herritar eta langile moduan, kontzientzia hori edukitzeko, gizartean orduz dijoan, eta horretan persona bakoitzaren eta persona horrek lan egiten duen enpresa edo
erakundearen inguruan, galdera hauek edukitzea, ez? Nik uste galderak onak dira, ze beti mugitu arazten gaituzte galderak berak mugitzen duen, formulatzen duen norabidean, ez? Orduan, hori, itxaropena eta aurrera begira erantzunkizuna eta protagonismoa ere horretan, ez? Pixkat, lehen bideoan ikusi dugun modura, esaten du, ez? Geuk egin daigun, ez? Gazteak zuek zarete etorkizuneko gizartea eta gure esku dago ze gizarte eredu nahi dugun esatea, eta definitzea. Oso ondo Ibon, eskerrik asko, ekimena da ere balioak 4.0 proiektuan lantzen dugun baliotako bat, eta hori, nik uste mezua oso polita dela bukatzeko, etorkizuna gure esku dagola, eta guk eraiki behar dugu, hasi que eskerrik asko Ibon, eta eskerrik asko guztioi parte hartzeagatik. Txalo bat emango dugu Iboni, ez? Eskerrik asko. Mila esker zuei ere.